Julio Verne 1828ko otsailaren 8an Nantesen, Frantzian jaio eta 1905ko martxoaren 24an hil zen. 1839an Saint Estilas ikastolan sartu zen bere ikasketak egiteko. Han bere geografiako, latinerako, greziarrako eta besteko gaitasunak erakutsi zituen. Bere idazlanak zientzia-fikziozko abenturetakoak ziren. Bere idazlanik garrantzitsuenak La Vuelta al Mundo en 80 días, Viaje al centro de la Tierra eta 20.000 leguas de viaje submarino dira. Lau anaia arreba zituen, eta bera zen handiena. Bere anaia urte bat gazteagoa zen, eta bere 3 arrebak urte batzuk gazteagoa. Haren aitona Luis Amabosgarren erregearen konserjeroa izan zen, baita Nanteseko abokatuen ikastetxeko lehendakaria.